Ola Sagardotegui ha recibido a cientos de niños de Txingudi Ikastola donde han aprendido el proceso de creación de la sidra. Muchos niños con ganas de divertirse, pero también de aprender. Iñaki Bengoetxea nos ha explicado qué es lo que les enseñan a estos niños. Bueno, hemen Ola Sagardotegian beti saiatzen gea umeakeri erakusten alden ondona gauzak. Berak ondo pasautela itxuraz, irudi du, eta ja urte batzu baitugu lanean, ez? Bai zukua bixa probatuz, sagarra dastatu, eta jakin dezaten pixka bat, jan sagarra ez dela, sagardo zagarra. Sagardo zagarra da mikatzekoa, eta sorpresa pixka horrea ematen dute, ez? Eta, bueno, prozesua nola dugun, urakin arrastatu, garbitu, selezionatu, pixka bat. Prozesu guzti hori ere jakin dezaten, nik uste, tartien batzuri geldituko ditela egun ematen esateko. Bera, holan izan du ginen eta umetoko oroitzapenak, ez? Batzuk ja badakite, beraiekin hitz egin dugu eta badakite. Bai, nik uste zerbait gelditzen dela eta horti etorri berdula gure etorkizuna ere txertatzen pixka bat gaztiak ikus dezaten ez dela, gurasoakin etortzen dienien kupeletik sagardu eatia, baizik badagola prozeso bat aurretik egin beharra, ez? Eta prozeso hori gaur erakusten saiatu da. Después hemos querido comprobar que era cierto y que los niños habían aprendido todo el proceso. Sagardoa nola egiten den, nola trituratzen den makinatik, gauzak. Pues lehenengo botatzen dituzte zuhaitzetatik eta egiten dituzte montoiak, eta gero botatzen dute ura, gero uretikan urarekin bultzatzen ditu eta joaten dire alkantarillatara, gero hortikan igotzen dire makina batetikan, gero garbitzen dituzte, lavadoran bezala, gero matxakatu eta azkenean atetzen da zumoa. Eta gero zumoa sagardo egiten da, ez? Bai. Oso ondo. Algunos incluso se han atrevido a hacer de reporteros. Nola pasatu zuen hemen? Oso ondo. Eta prozesua eta hori ikasi duzu? Bai. Ongi pasatu duzu? Bai. Nola da prozesua? Prozesua? Nola da? Botatzen dute ura eta sagarra joaten dira alkantarilletara. Eta gero alkantarilletatik joaten dira makina batera, garbitzen dute, eta gero joaten dira eskalera mekanikoak bezalakoa. Eta joaten dira depuladora batera, eta egiten da sagardoa. Bai. Ongi pasatu zu orduan, ez? Bai. También han tenido la oportunidad de aprender a tocar la chalaparta y de probar un poco de mosto. Una buena iniciativa que los que más han agradecido han sido los niños.